Ikusten duguna da, EAJ, PSE eta PSN-ren gobernuek orain arteko eredu merkantilista eta eredu privatizatzaileari eutsi nahi diotela. Ez dagoela egun indarrean dagoen sistema patriarkal eta koloniala iraultzeko inolako borondaterik. Eta horrek dakarrena da zaintza lanak ez desfamiliarizatzea, ez desfeminizatzea eta zaintza sistema publiko baten aldeko apusturik ez egitea. Aurrekontu hauetan aldaketak eskatzen ditugu, hori da gobernuei eta diputazioei eskatzen dieguna, eta aldaketa horiek hasten dira zaintza sistema publiko baten aldeko urratsak ematetik, publifikazio prozesua bultzatzetik, eta behar adinako diru partidak ezartzetik, ekiparazio prozesuetarako, lan baldintzen hobekuntzarako edo ratien hobekuntzarako esaterako.